Bueno, ariketa honetan erreketa bati buruz hitz egingo dugu. Etanol lagin bat, gramo bat hain zuzen ere, erretzen da pompa kalorimetriko baten barruan. Etanolaren formula laburtua, CBH5OH, pompa kalorimetriko batean eta volumen konstantean erretzen da. Etanolaren errekuntza erreazioa, idatzita eta doituta, eta esaten dute, pompan 3 kilogramo ur daudela. Hori izango da, hemen urdinez ikusten dozuna, hori izango da ura. Urak inguratzen du erreaktore hau, eta erreaktore horretan gertatzen ari da etanolaren errekuntza. Errekuntza guztietan gertatzen den moduan, kanporatu egiten da, askatu egiten da, bero bat. Bero horrek zer egingo du? Inguruan dagoen ura berotu. Termometro bat dago sartuta pompa kalorimetriko oraino, eta termometro horrek igartzen du temperatura aldaketa bat. Eta temperatura aldaketa hori, hemen ipintzen da moduan, 24,3tik 26,2 gradu zentigadura igon egiten dala esaten dute. Bueno, orduan, guk ikusten dugunean temperatura aldaketa bat, urarena, ondorioztatzen duguna da, gertatu den erreazioa isotermikoa dela. Bero bat askatu egin dalako. Eta kalkulatu nahi duguna da, zein dan kanporatu dan bero hori, baina mol bakoitzeko. Eta ganera kalkulatu nahi dugu entalpia moduan. Hau da, kilojoule moleko, baina kanporatutako beroa presio konstantean gertatuko balitz prozesua. Hasiera baten, daukagun datu honekin, temperatura aldaketarekin, eramaten dugu betiko formula honetara, eta formula honek esaten du. Ur masa bat. Temperatura aldatzen bada, eta temperatura aldaketa hori delta T bada, formula honen bidez kalkulatuko dugu ur horrek zurgatu duen beroa, ero askatu duen beroa, temperatura hori jaitziera bat danian. Bueno, formula horretan zer ordezkatu behar dugu. Balio hau, konstante hau, askotan eman egingo zaizuna, dana dala ikasita eraman, da 4,18 kilojoule, kilogramoko eta gradu zentigadoko. Edo, jouletan adierazi nahi badozu, aldozu ipini 4,18 joule, gramoko, ero gradu zentigadoko. Dana dala, hemen egingo duguna da, kilogramoak utzi hasieran hemen ipini ditugu moduan, gradu zentigadoko, eta kilojoule hauek jouletan ipini. Egin dezakezu beste era batera. Unitateak errespetatuz nahi dozun moduan. Hori da guk hemen erabiliko duguna. C konstantearen balioa. 4.180 joule kilogramoko eta gradu zentigadoko. Hori da lehengo ordezkatu duguna. Gero, masan hemen ordezkatzen duguna da zein dan berotutako masa hori. Guk badakigu berotu dana izan dela ura. Eta ur hori, hasieran esaten dan moduan, 3 kilogramo izan dira. Bueno, 3 kilogramo horiek ordezkatzen ditugu. Kontuan izan, kilogramoak hemen daude, eta hemen kilogramoak ipiniko ditugula. Eta gero, hemen, gehitzen dugun balio hau, da, ariketak ematen badizu, ordezkatu behar dozuna. Hau da, datu osagarri bat da, eta da,
kalorimetroaren ur baliokidea. Kalorimetroaren ur baliokidea, kontuan hartzen badugu, emaitza zehatzagoa lortuko dugu. Beraz, batzuetan, M horretan ipiniko dozu. Hori da, emoten denean. Ez bada emoten, ez dozu jarriko. Eta gero, deltate. Zenbaki guzti hauek biderkatuta, azkenian, lortzen dugun balioa, hor daukazu. Da, 28.994 joule. Hori, kilojouletan oso zenbaki handia denez, kilojouletan adieraziko dugu. Eta, ikusten duzun moduan, hemen, zati mila eginez, kilojouletan adierazita dago. Bueno, zer da bero hori? Bueno, orain daukagun bero hori, hemen lortu dugun 28,86 kilojouleko bero kantitate hori da, urak zurgatu duena, urak eta kalorimetroaren normak. Baina, dakigunez, urak zurgatu duen beroa da etanolaren errekuntzan askatutakoa, baina ikurra aldatu behar dugu, ze askatutako beroak ikur kontrakoa eramango du, ikur negatiboa. Horregaitik, hemen, ipintzen duguna da, QV, da, lortu dugun bali hori, kilojoule, baina gramo etanol batek askatutakoa. Eta nik nahi badot mol etanol batek askatutakoa, gramoak molekin erlazionatzen ditut masa molarraren bidez. Hau da, beste modu batera, 3ko erregela batez egin nahi badozu, egin dezakezuna da, hau da, 28,86 kilojoule zer da? Gramo etanol hori, hementxe hasieran esan daben gramo etanol hori, 1 gramo etanol erredanian askatutakoa. Baina nik nahi do jakin mol bat erreko balitz zenbat askatuko litzateke. Orduan, hemen mola ipiniko dut, ipintzen mol baten gramoak. Eta hemen X eragiketa hori eginda, lortuko dut QV-ren balioa. Bardin. Orain, badaukat QV-ren balioa. Hau da QV. Baina, esan dugun bezala, guk nahi dugu delta H kalkulatu. Delta H da QP. Eta QP eta QV erlazionatuta daude, dakizun moduan, formula honen arabera. Beraz, QP, ero delta H, izango da QV, minus 1.334,19 kilojoule moleko, gehi R, baina kontuz, hemen erabili behar duzun R, da 8,31 joule kelvineko eta moleko. Baina hemen kilojouleak ipini badituzu, hemen kilojouleak bebai ipiniko dituzu, baina hemen 10/-3 ipiniko dozu, hau da, 8,31 hori zati 1000 eginda. R ipini dugu, temperatura, esan daben temperatura, 25 gradu zentigradotan, eskatzen da, orduan 298 Kelvin, eta orain, zait kabitzen hemen, baina ipiniko dut hemen behian, delta N etorriko litzateke. Zer da delta N? Guazen erreaziora. Goian daukazun erreazioan, hemen delta N kalkulatuko dugu. Zer da delta N? Gas mol aldaketa. Eskuinean zenbat mol daude? 2, ken eskerrean 3. Beraz, delta N da -1. Orduan, hemen ipiniko genduke -1. Bider -1. Ero bestela hemen ken ipini.
Eragiketa hori eginda, iristen gara, delta H dala, minus 1394,19 kilojoule, hau da, QV, eta gero, kentzen ipini behar duzu, minus bat hori ipini dugulako, eta biderkadura hori egiten baduzu 2,48 kilojoule ematen du. Eta azkenian honela lortzen duzu, etanolaren errekuntzaren entalpia.